Akordioa lortu du Euskal Herria Bilduk Espainiako gobernuarekin eskutu soziala luzatzeko. Horixe da azken orduko albistea. Mertxe Aizpuru EH Bilduko Kongresuko ordezkaria egunon. Egunon. Urtea amaitzearekin izatez, indarrean dauden zenbait neurri ugari bertan bera geratzekoa ziren, 31ean, tartean, familia zaurgarrienak etxebizitzarekin edota oinarrizko zerbitzu eta hornigaiekin lotutako neurri garrantzitsuak zeuden. Zer da adostu duzuena zehazki eta zein terminotan? Esaten duzun bezala neurri hoien indarraldia abenduaren 31an bukatzen zen. Azken urte hauetan luzatzen joan diren hainbat neurri zeuden hor tartean eta kolokan zeudenak, eta adostu duguna da, 2026 urte osoan eskutu sozial hori nolabait familia zaurgarriei eragiten dien eskutu sozial hori mantentzea, eta zehazki neurri zehatzak dira bizitoki alternatibarik ez duten familia zaurgarrien etxegabetzeak debekatzea. Baita ere oinarrizko hornidurak, hau da argia, ura eta gasa mozteko debeku hori mantentzea familia zaurgarrientzat beti ere, eta bono sozial elektrikoa deitzen dena ere luzatzea 2026 urtean. Hiru neurri sakonak dira eta beharrezkoak direnak momentu honetan. Okerrez banaiz, beste horretan behintzat, eskutu sozial horretan ere, garraioan deskontua sartzen ziren, hor beste zenbait gobernuk eta neurriak hartu izan dituzte, hipoteken bueltan ere, beste zenbait neurri bazirean. Guzti hauek nola nahi, betetzen direla ziurtatzeko, bermeak Espainiako gobernuak eman dizkio Euskal Herria Bilduri? Bai, batzuk bazeuden ja aldez aurretik pentsatzen zen luzatzekoak zirela, eta hauek ziren batez ere, gizarteak eta eragile sozialak eskatu dizkigutenak mantentzea nola edoala, eta horrei begiratu diegu, azken urteotan betidanik luzapena nolabait esateko gure eskutik etorri da, eta horretan ere buru belarri ibili gara, azken momentu arte, gaur goizean jakin dugu ja azken oniritzia zegoela, beraz, horrekin doaz, eta beste neurri batzuk ere barruan badoaz, dekretu horretan. Berehala, ez da dekretu hori publikatuko da, horrikusiko du gero. Imaginatzen dugu biharkoan sartuko dela, eta horrela ezpada azkeneko dekretuan, ministro kontseiluaren azkeneko saioan egingo dute, biharkoan ezpada. Eskuinak eta ultraeskuinak geroz eta gehiago balditzatzen du eztabaida eta giro politikoa. Zentzu honetan, aipatutako itun honi, zer nolako garrantzia irudia ematen diozue Euskal Herria Bildutik? Guretzat uste dugu garrantzi berezikoa dela, neurri hauek azken finean oinarrizko babesa ematen die, 100 familiei beharrezkoak diren neurriak dira, askotan esan dugu hau eguteroazko egoera batei erantzuteko neurriak direla, eta beraz egiturazkoak izan beharko dutela, eta ez dekretuz dekretu luzatzen diren neurriak, ez? Egia da, ari direla begiratzen edo aztertzen beste normatiba batzuk hau ere nolabait egiturazkoa egiteko, baina bitartean hau egin beharrekoa da, ez? Eta, langileen bizibaldintzak hobetzeko daukagun borondatea erakusten du honek, eta hildo honetan jarraituko dugu ere datozen hilabeteotan. Mertxe Aizpuru EH Bilduko Kongresuko ordezkaria. Egunon eta eskerrik asko kontu guzti hauek gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko zuei.